hasi nahi dugu gogora eta gurera ekarriz munduan zehar sistema kriminal honen aurka ahotsa altxatzen dutenak. Mediterraneoan euren bizitza arriskuan jartzen duten errefuxiatuak eta baita haiei laguntza bolondresa ematen dienak. A la clase trabajadora que lucha por unas condiciones de trabajo y vida dignas. Heteropatriarkatuari hortzak erakutsi eta indarkeria matxistaren aurrean kaleak okupatzen dituztenak. Imperialismoaren interbentzio militarrak pairatzen dituzten hiriak. Libia, Venezuela, Siria, berezko hizkuntza eta kulturaren aldeko berreskurapenean lan egiten dutenak. Amadurraren defentsan, Amazonia bizirik. A todos los presos políticos. Ultraeskuinaren gorakadaren aurrean, bazterkeria eta eskubide murrizketari aurre egiten diotenak. A todos los pueblos que luchan por la soberanía y por la libertad. Un abrazo a Palestina, Kurdistán, Irlanda, Escocia, Córcega, Cataluña, el pueblo mapuche, Sahara. Prekarietatea eta bazterketa egoeran bizi direnei. A esas miles de personas que todavía tienen algún familiar en la cuneta. Somos muchas las que luchamos por la dignidad. Nos quedan muchas por mencionar, pero aquí estáis todas presentes. Gurekin zaudete, zuekin gaude, denon borroka guztiontzat mundu hobea lortzeko baita. Zorionak guztioi, zorionak azken egunetan Hendaia eta Fikoba aldera gerturatu zareten guztioi. Felicidades a todas las personas que de una manera u otra habéis participado en las actividades de la contracumbre. Ha sido una contracumbre exitosa, abierta, plural y productiva. Era berean, ezin ahaztu, jazartzearen aurkako kontragailu hau posible egin duzuen guztion lana. Modu bolondrez, gauta egun, prestutasunez eta irribarra galdu gabe aritu zarete guztioi. Eskerrik asko bihotz-bihotzez.
politikoa abuztuan hasi dugu, baino gaurtikan aurrera ere mobilizazioan dana ditugu Euskal Herrian. Irailaren 14an giza eskubideak etorkizuna bakea lemapean manifestazioan elkartuko gea Bilbon, 57 auziperatuak etxean nahi ditugulako. Irailan klima aldaketaren aurkako protesta egunare izango da Euskal Herrian. Urrian, neska gazteen topaketa feministak. Azaroak 1, 2 eta 3an, 5. jardunaldi feministak Durangon. Udazkenean, pentsio duinen aldeko herri plantoa. Pentsiodun plataformek eta sindikatuek deituta. Abenduan, Euskal Herriko eskubide sozialen kartak topaketak egingo ditu. Urtarrilan, urtairoko zitari jarraituz, Euskal presoen eskubideen aldeko zita izango dugu. Hauek, zita nagusienak, ziurrenik gehiago izango dira, baina gaur onera ekarri nahi izan ditugu. Hendaiako eta Irungo kontragailurrak milaka jende bildu ditu ehunka jarduaren inguruan akanpaleku alternatiboa biziaraziz eta kale ikintzak eta manifestaldiak biderkatuz. Ezertarako balio ez duen gezazpi zatikatu baten aurrean mobilizatzen gara. Desberdintasunak murriztea helburu dutela 4 haizetaran zabaldu arren. Gezazpia politika neoliberal eta autoritarioen ikurra da. Gezazpia desberdintasun sozialak areagotzen dituzten politiken simboloa da, beraien politikak dira arrazismoaren eta patriarkatuaren ondorioz sortzen diren zatiketak eta menpekatasunak sendotzen dituztenak, kontinente osoak kolonizatu dituztenak, bertan harresiak eraikitzen dituzten bitartean euren baliabide naturalak upidarik gabe ustiatzen dituztenak, pertsonen migrantzaile pobreen zirkulazioa askatasuna mugatuz, haien politikak diren laborantzaren industrializazioa bultzatzen dutenak, armen industria sutatzen dutenak, ingurumen krisiak, klimaren aldaketa eta bioanistasunaren desagertzea azeraratzen dituztenak. 1990 hamarkadetan, nazioarteko instituzioek eta gezazpiak hitza eman zuten mundializazioa neoliberalak merkatuaren demokratizazioa, herrien garapena eta desberdintasunaren murrizketa ekarriko zuela. Promesa haiek gora doa eta desberdintasunak zein prekaritatea edatzen ari da. Gaur egun, errealitate gogorra dugu agerrian. Sistema neoliberalak, errealitate guztiak, humano zein naturalak salgai bilakatu nahi ditu. Helburu bakarra etekina ateratzea duten finantza merkatuen menpe. Multinazionalei mundu merkatua eskaini nahi die. Beren produktu uniformizatuak sal ditzaten. Eta mundu osoko herrien amets eta nahikunde bakarrak produktu horien mugagabeko kontsumo izatea sustatzen du sistema horrek. Eta hori guztia etekinak etengabe arregotuz, gero eta prekarizatuagoak diren langileen bizitzaren kaltean. Ez dute demokrazia ordezkatzen, demokrazia hemen daukagu. Denen artean hemen daukagu demokrazia. Irabazita daukagu hori. Eta denen artean egin dugu. Lortu dugu aste hontakoa, datorren asteetan ere lortuko dugu, guztien artean, datorren asteetan daukagu hitzordu importante bat Euskal Herrian, denok Bilbora 14an, mi esker zuei, animo, irabazteragoaz!